lehen graduko metodologiaren oinarria da egiten ikastea, eta horregatik hasieratik joaten gara proiektu errealak garatzen eta leku ezberdinetan errealitate ezberdinak ezagutzea gure proiektuak garatuz, eta horregatik joan gara aurten Egokoreara. Gure Egokorako bidaian gure oinarria edo eraman dugun proiektua Powering Education izan da, hezkuntzarekin erlazionatutako proiektu bat, eta gure helburua izan da momentu oro hezkuntza emozionala eta pentsamendu kritikoa bultzatzea bertako gazteengan eta bertako egoera ezagutzea inpaktu bat sortu ahal izateko. Han azkenean oso konpetitiboak dira eta lanpostu onak bilatzera eta estatus sozial hori oso presente dute, emozion garapena dexente aztuta dute eta horregatik adibidez suizidio kasua oso altua da. Eta orduan ikusten genuen oso eszenario interesgarria garatzen ari ginen hezkuntza proiektuan inguruan bertan gehiago ikasteko eta bertan inpaktu positibo bat sortu ahal izateko. Eta horregatik joan gara bertan programa ezberdinak garatzeko helburuarekin, zentro alternatibo eta tradizionaletan, eta beti helburua izan dugu orientazio bokazionala, hezkuntza emozionala eta pentsamendu kritikoa bultzatzea bertako gaztiengan. Eta izan zen oso interesgarria, ze azkenean 16-18 urte bitarteko gaztien bertako egoera erreala ezagutu ahal izan dugu, bertako irakasleekin eta zentro ezberdinekin hitz egiteaz eta pixkat osotasunean ikasi ahal izan dugu nola bizitzen duten ikasleak baita ere duten presioa hezkuntza aldetikan. Bidaia honetatik azkenean gauza asko eraman ditut bai pertsona bezala taldiakin eta garatzen ibili naizen proiektutan, eta auki dugu aukera izugarria azkenean 96 pertsona izan da laboratorio ezberdinetako eta talde ezberdinetako beste lankide batzukin proiektuetan sinergiak sortu ahal izateko eta ikasteko lan egiteko modu berriak, bizio berriak eta pixkat gure oinatiko errealitatetik ateatzeko aukera hori. Eta eman dit azkenean motivazioa hau egiten segitzeko eta beste leku berrietako hezkuntza sistema eta egoera ezagutzeko.